parte hartzera gutxoto metodena da, oso ideia hone eruditzen egun asintza esan. Ikasleek profesionalekin kontaktua ikertzeko eta ikerketak egiten ikasteko. Hau gure ustez, oso eroa da ezin daiteke lako gure etorkizunean. Guk egin dugun proiektua ikerketa bat da, ea musika ona den edo ez ikasteko, eta ba, ikerketa hori egiteko hainbat musika mota erabiliko dugu. Gai oso interesgarria iruditu zitzaigun, eta pentsatzen dugu nahi interesgarria izango litzateke ba, ikasi nintzat. Unamunoko klase batzuetan, matematikako ariketak batzuk eta gogoratzeko beste ariketak egingo ditu. Ariketa hauetan, emaitza, PowerPoint batean aurkeztuko ditugu eta gero zentazokan aurkeztuko ditugu. Oso esperientzia interesgarria izaten ari da, helu hien esker Bellagoko Unibertsitateak ikusteko aukera izan dugulako. Eta bertan lan egiten duten pertsonek egiten dituzten ikerkuntzak ikusteko aukera izan dugulako. Baita erabiltzen dituzten metodoak ikusteko. Gure ustez nahiko interesgarria izan da ikerketa hau benetako ikertzaile batekin lantzea zeren eta bere gomendioak kontuan izan ditu. Azterla interesgarri bat aurkituko bagen bai errepikatuko genuke. Orain arte oso esperientzia hona esaten ari da. Ikertzaileei esango geniokena astera interesgarriren bat aurkitzea da. Zeren eta ikertzen zauden ikerketa interesatzen bazaizu eta izango lan astea.